Bueno, hasiko gara. Musuak eta bezarka lantutxa ditugu hemen, ez aitzea? Bai. Nika bat. Lehenengo nik esango dugu. Nora egingo dugu. Bikoteak aukeratu behar ditugu. Egingo ditugu bikoteak ondoak ditugunekin? Musuak eta bezarka? Ondo bidearen zuen? Bale, orduan egingo dugu. Maigonekin, bikote. Una jalanekin, bikote. Mane eta Jur, bikote. Eta Leo eta Riz, bikote. Eta gure arduraduna izango da Carmenekin bikote. Bale? Venga, Aizea, zuk da operatzen duzu. Musua ala bezarkada. Zer da? Musuak aukeratu ditu beraz bikotetxoarekin, egin aldatzen den musua egin